Orainan zaude? Kirolekin izanin orainan zaude? Jaten eitzanin, ez? Zeuze jaten eitzanin orainan zaude? Ikasketa bat, bizitza guzikua, ez da bukatzen. Beti hobetu diteke zure orainarekiko harremana. Ez hobia izatea, baizik eta kontzientzia, kontzienteko izatea, erneotea. Benetan, esperientziontan murgilduano, edo multitaskiten nahi naz, denbora aprobetxatzeko, edo etakiz zertik, bueno, etakit. Ez da inoiz bukatzen. Hala da. Bueno, itzain nahi nuna, detaile kurioso bat, eta da, beste rekursoa, beste baliabide bat. Non, egunien zehar agian, egun batzuk egin juzu agian, zue burua badijula batea eta bestea, eta konturatzen zaneko, zuzeine, dibale eguna badiju agian garai oso bada, bueno, bau soluzio bat, soluzio ezberdinak jo, nik oangun beste bat esango, eta zein da, zure desioak zein din idatzia euki eta zure aurrin, presente, zein da kontua. Bi aukera daude, edo zuk erabaki zure mentea zure zerbitzura jartzia, eta orduan zuk zure bizitza bizizu, eta zure mentea zure zerbitzura do, zure bizitza atseginagoa egin, edo zure menteak bizitu zure bizitza. Eta hori ez da bate atsegina izaten. Bestera bate esan diteke, zuk ezizu zure mentea, zure aurka, dena beldurra eta babes bila hortan, dena arriskutsua da, orduan dena zikiatua zaude, eta orduan dena bazpare alerta egoera bat intzauden honetzan bizi, pixkatola da. Aipatu izan dut, bizitzan garai batzuk, hola bizitzen jugula, gizaki gehienak, nolabait ohartzengan arte, ostra, nik hola ez du bizi nahi. Ohartzengan momentutik beste aukera bat azaltzen da, zein da kontua. Zuk idazten batzuzu zure desioak, jarri 5 bat desio, benetan desio zuna minio, proposamena da nolabait sakontzen jotia. Aukera badakazu, ariketa bat, 30 segundu hartu, kronometrokin, pak, 30 segundutan, atetzen zaizkizunak, hori dira. Zutza garrantzitsunak, momentu hontan, mendikan aste bete igual bestatu di, edo mendiko ordo betea, zein edaki, minio aurrena nolabait atere inbertzu da, sakontze lan bat inbertzu. Beste aukera bat zein da, hartu, bertzun denbora, minio idatzi, zutzat bizitza guztien garrantzitsunetako izan dudin gauzak, eta zerengatik prestengo zinaken sakrifizio bat ikia. Haren bila jotea nolabait ez, azkenin zure desiun bila joteko nolabaiteko denbora eta energia eskaini bertzu, sakrifizioa, plazerra izan dieke, minio, beste gauza batzuk utzi bertuzu, hoi iteko. Ziurrezki, beste gauza batzuk utzi nahi duzu hori iteko, minio zer da gertatzen den askotan, ez badakazu zehaztua zer den hori, zein den zure desioa, nora jo nahizun, zure mentea hasten da, belepe, la, yara lalara, eo zein tokita joten da, eta egun bat, beste egun bat, eta hola dijuzte egunak eta hastiak eta bertar. Orduan, idatzia baldin badakazu zuk nahizun hori, asko zerrezagoa da haren bila jotia. Behin idatzia dakazula proposamena da, idatzia dakazu noi lortzeko plan bat ikia, bai? Gaur zein gautoi lortzeko. Suposatu lehenengo zure desioa dela, ni zoriontxo izan nahi dut. Perfecto. Ze iteko presnoz zoriontxo izateko. Pues ez dakit, bitu, tira YouTubeen atzea, eta kanal hontan jozu beste bideo pila bat, ohartzeko, ara, kirola inaldut gaur. Zaindu alduk elikadura, zaindu aldut pentsamenduk. Pues bitu, hori den hemen sartu iteke. Nere gorputza zainduko, nere energia zainduko, nere pentsamendu zainduko ditut, jarri itezkea oza pila bat. Eta, detaile bat, markatzaile batzuk desioako txangatikan jakiteko hilabete juzu nuez. Alegia, zoriontxua izan nahi dut. Perfecto. Edo zoriontxua naz jarri, eakutsiko, nola idatzi iteken zu ja, hoi bizitzeko ja baldin bazenu bezala orduan zure garunak sinistu ditu, orduan zure energiak ebai, eta orduan ja gertatzeko aukera gehiago juzu. Bueno, zoriontxua naz, bale? Nola dakit nik zoriontxua naz desioa nakanura bete dutela. Nola? Pozpozi bizinaz. Alai eta irrifartxo eotena. Kriston katxondegun bizinaz. Ez dakit zuri azein, bajarri desioako txeko 5 markatzaile. Non zuri ikustaraziko dizute
ja desioi lortzeko birian zaudela, edo ja lortu agazula. Zer ja lortu agazunin, zein da proposamena, nik zorion txuana, enuke aldatuko, nik, bigarren aldima da osasun bikaina eukin nahi dut, eta ja, iten maldimazu kirola, elikadura zaintzen maldimazu, nola prestatu janari, ja, zeinekin konpartitu, non euki pentsamendua jaten izan bitartien, dena zaintzen bat juzu, pues hoi ja oitura zela hartu zu, eta horren beste bat jarri. Horren desioak erabat aldatzen diguzten energia edo helburuk dira. Zein da kontua. Aipatu dut, hasieran egun batzuk badil, ez dakit, non da bien buru batea beste, ez dakit noaka nahizun zuk bea jotia. Jarrik iozu noaka nahizun jun? Saiozu, zorion txuanaz, gorputza osasun fisiko bikaina dakat, poz-poz ibizina, jarri zure bost desioak, eta errepikatu konturatzen zen arte. Ostras, jabat jut. Orduan etzak ezkatuko abertzuen mendian non dono ez don. Ikusiko zu nola aldatzen den.